UPN-ek, mailak aldegin baino lehen sinatu zuen ekainaren 13an kontratua, inongo finantziaziorik gabe, ez dago aurre konturik, aurre ikusita, eta auzokideak kontra ditu, eta ez dago beharrik ere. Planteatu zuten parking bat Galizia etorbidean duela urte batzuk, 2008an uste dut, eta hor egintzen zerrenda bat, eta zerrenda horrekin ari dira orain jolasten eta aurkezten garai hortan eskatutako plazak, pertsona horiek berak, parkin honekin. Eta gaur egun ondoan dauden parkinek badituzte plaza libreak, ez dira betetzen. Orduan ez dago beharrik, eta parkin horrekin ere oso plaza garestiak dira, 32.000 euro, 75 urtetarako kontzesioa, eta mantenimendua da 400 euro urtean, zehar. Etekina gutxi batzuentzat, auzo osorako suntziketa eta hondamendia. Eta natura, oso gune gutxi daude berdeak, bigarren zabalgunean badaude bi bakarrik, eta justu joan dira kalte gehien egiten duen tokira, 46 zuhaitz deuseztatu nahi dituztelako. Horietako 11 uste dut aldatuko dituztela tokiz, baina jarriko dituztenak izanen dira poteetan, eta horrez dute tokirik izaten. Esaten dute plazako zuhaitz handiak ez dituztela ukituko, baina hori ez da egia. Gaur goizean hasi dira begiratzen, eta hor dagoen zedro bat, atlaseko zedro bat, moztu behar dituzte adar batzuk. Momentuz jarraituko dugu hor, jotake.